Auzotarrei begira programa honetan, Gernika Lumuko lanbide ekimenak erakundearen laguntzetan bideratuko diren diru laguntzei buruz arituko gara. Gernika Lumuko lanbide ekimenak 178.689 euro bideratu dauz Busturialdean lanpostu lokalak bultzatzeko. Ekimenaren helburua tokiko enplegua bultzatzea dela azpimarratu dabe Gernika Lumuko udaletik enpresei laguntzea eta aukera berdintasuna bermatzeko. Horrela, lanbide ekimen zentroak 2025ko ekitaldirako laguntzen deialdi aktibatu dau. 2026ko ekitaldietarako laguntzen deialdi aktibatu dau Busturialdean bizi diran lanbakoak kontratetan dabesan enpresentzat. Deialdiaren gehieneko zenbatekoa 178.689 eurokoa dala zehaztu dabe. Laguntza horrek lanbideren 2030erako enpleguaren euskal estrategiaren barruan sartzen dirala aipatuz. Lan aukerei banaketa orekatua eta emakumeen zein gizonen arteko bardintasuna sustatuko dabela azpimarratu dabe gainera. Aldi berean, garapen ekonomikoa eta lurraldearen modernizazioa sustatu nahi dabe, eta Jon Lejarragak, Gernika Lumuko zinegotziak, ekonomia eta sustapeneko zinegotziak, laguntza horren helburua tokiko enpresei eskualdean talentua sortzea erraztea dela esan dau, eta aldi berean Busturialdeko aukera bardintasuna zein garapen ekonomikoa sustatzea be. Alik eta enpresa gehienek deialdi hau ezagutzea eta beronen onura jasotzea gura dabiela saldu dabe Gernika Lumuko udaletik, eta neurri honekaz, Lejarragak lanbakoei benetako aukerak eskaintzea eta tokiko produkzio sarea indartzea bilatzen dabiela aitatu dago. Laguntza jaso ahal izango da besanak hurrengoak direla zehaztuz. Pertsona fisiko eta juridikoak, ondasun erkidegokoak eta legez eratutako sozietate zibilak zein Busturialdean lantokia daben enpresak, eta baita, artisten eta ikuskizun publikoetarako teknikarien zein laguntzaileen kontratu mugabakoak edo iraupen mugatuko kontratuak formalizatzen da bienak. Baldintza orokorrei dagokienez, azaldu dabe, kontratautako pertsonak lanbako zian edo lanbiden izena emonda egon beharko da biela kontratu hasi aurreko egunean. Inkluso, Busturialdean bizi behar dauela kontratazioaren unean. Diruz lagundutako kontratuek enplegu sorrera garbia dakarrela diote, aurreko 6 hilabeteetako bataz besteko plantilla gazalderatuta. Enpresak egunean izan behar dauz, zerga bete beharrak, edo gizarte segurantzan eguneratuta egon behar dabiela azaldu dabe Gernika Lumuko udaletik, eta ez dala diruz lagunduko 150 berako lanaldi partziala daben kontraturik. Laguntza orokorra, hurrengoa izango dela aipatu dabe, lanaldi osoko kontratu bakotzeko 8.000 euro emango da, eta lanaldi partzialerako diru laguntza proportzionala izango dela esan dabe. Generoaren araberako igoera egingo dela be zehaztu dabe, izan be kontratatutako pertsona emakumea bada 10% igoko da, gehienezko zenbatekoa. Urteko soldata kostuen 100%, gizarte segurantzako kotizazioak barne. Berariazko baldintzak diru laguntza kontratuaren lehen urteari dagokiola esan dabe, eta enpresak itxienez 12 hilabetez eutxi behar diola enpleguari. Kontratuak lanaldi osokoak edo partzialekoak izan daitezkela esan dabe, gitxienez 150-koak, eta 2026ko bagilaren 30-etik aurrerako soldata kostuak diruz lagunduko ez direla aipatu dabe. Iraupen mugatuko kontratuak, artistak eta ikuskizun publikoetarako teknikariak edo laguntzaileak bakarrik izango direla zehaztuz. Esan dabe, laguntza orokorra 3.000 eurokoa izango dela lanaldi osoko 3 hilabeteko kontratuengatik, 6.000 eurokoa lanaldi osoko 6 hilabeteko edo gehiagoko kontratuengatik, eta lanaldi partzialerako edo tarteko iraupenerako diru laguntza proportzionala izango dela esan dabe. Lehentasunezko kolektiboak, kontratu mugabakoetako kategoria berberetakoak izango dira, eta talde horientzat laguntza 7.500 eurokoa dala esan dabe, 6 hilabeteko edo gehiagoko kontratuetatik, lanaldiaren eta iraupenaren arabera doitu daitekena. Generoaren araberako igoera esan bezala, 110% kontratutako pertsona emakumea bada, eta urteko soldata kostuen 100% gehienez. Baldintza espezifikoak hurrengoak izango dira, gitxienez 150% lanaldia. Kontratutako pertsonak Busturialdean bizi behar dabiela aipatu dabe, eta 2026ko bagilaren 30-etik aurrerako soldata kostuak ez direla diruz lagunduko. 2026ko zezeilaren 28 izango da, izena emateko azken eguna, eta Gernika Lumuko udalaren webguneko izapiden atalaren bitartez egin daitekela azpimarratu dabe Gernika Lumuko udaletik. Izan be, irubebikoitza.gernika_lumo.eus estekan.
Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.